Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Ikusten duzuenez lekuz aldatu gara, gure ohiko platoan obretan daudelako. Eta obrak irauten duten bitartean Berriozarko udalak leku hau utzi digu, beraz eskerrak eman nahi genien. Eta gaurkora bueltatuta, gaurkoan Maite Zigandarekin egongo gara 6 elkartetik datorrena. 6 elkarteak aplikazio bat gauzatu egin du, migrazio dolua hauteman eta baloratzeko. Eta horren inguruan hitz egitera dator. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1924an Franz Kafka idazlea hil zen Vienan. Urte batzuk geroago, 1926an, Txirrita garai guztietako bertsolaririk ez ezagunetarikoa hil zen. Egun berean, baina 1969an, Tuteran Guardia Zibil batek Gladys Delestal ekintzaile ekologista hil zuen. Tau Baskoniak bigarrengoz irabazi zuen ACB Liga. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean alde batetik Iratiko trenaren ibilbidea Iruñean zeharren bigarren zatia izango dugu Javier Mangadoren eskutik arratsaldeko 5etan. Oraingo honetan bigarren zabalgunetik izango da. Diputazio jauregian hasiko da eta San Ignazio Basilika San Nikolas Portale Zaharra Bergamin kaleko eraikuntzak Baxe Nafarreko etorbidea igarota apaizgaitegian amaituko da. Beste alde batetik, Patxi Larrainzar ikastetxean arratsaldeko 5:00 irrien lagunen emanaldia egongo da. Ateak 5 gutxitan irekiko dira eta emanaldia 5:30 hasiko da. Tartean, aurpegiak margotzeko aukera izango dute txikiek. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8:00 esan ezinen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plazan izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Kontzertuak ostegunetan maiatzaren 16tik ekainaren 20ra izanen dira, 8:00. Euria eginez gero, kontzertua Deskaltzos kaleko erraldoien txokora eramanen da. Ostiralean eta larunbatean baita ere, Erraiak programaren 3. edizioak praktika artistikoen kolektibitatearen eta antolatzeko moduen arteko gurutzaketa jorratzen du. Horretarako ekainaren 7an eta 8an Iruñeko Ziudadelan jarduera kolektiboen dimentsio politiko, afektibo eta ekologikoetan arreta jartzen duen programa publiko bat planteatzen da. Hainbat formaturen bidez, praktika artistikoen eta lanketa kolektiboen programa honek herritarren eta kolektiboen mugimenduak sortu dituzten gaurkotasuneko gaiei buruz arreta piztu nahi du. Horretarako 2 egunetan zehar hitzaldiak, topaketak, tailerrak, performantzeak, piknikak, errezitaldiak eta musika programatu dira, herritar guztiei irekiak. Larunbatean Euskaldunon Biltokiko eguna ospatuko da Txantrean. Ekainaren 8an larunbata Biltokik elkarteko eguna ospatuko da. Aurten 8. bazkide kutxuna izendatuko dute, Itxaro Borda Xatirron. Euskal idazle eta euskaltzaina euskararen alde egin duen eta egiten ari den ibilbide luze eta oparoa eskertzeko. 12:00 izanen da esker oneko ekitaldia. Eguerdiko 2etan kantu erronda eta eguerdiko 3etan bazkaria. Ondoren, bazkaloste musikatua izanen da Jon Jaione eta seme alaben eskutik. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, USEA bihar hasiko da ikasleen 4.036 errekorrarekin, duela hamarkada baten bikoitza. Azterketak ekainaren 4, 5 eta 6an izango dira. Izena eman dutenen 82 batxilergotik datoz eta gainerakoak lanbide heziketatik. Berrikuntza nagusia da lehen aldiz ebaluatzen direla LOMLOE
jasotako batxilergoko modalitateetako ikasgaiak. Argazki nagusian, Jokin Altunak buruz-buruzko txapelketako finala irabazi du Unai Lasoren aurka. Titularrean, Lasok ez zuen aukerarik izan. Goiko argazkian, Mark Antonik Navarra Arena dantzan jartzen du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Kasedako parke fotovoltaiko batek interes publiko eta pribatuei aurre egin behar die. Beste alde batetik, Iruñako ibilgailu parkeak 124.000 auto baino gehiago ditu dagoeneko. Jarraian, Paternainek omenaldia egin die trenbideetako hobietako eraildakoei. Ondoren, Javier Erize 1976an Iruñeko ezkerreko alkate historikoa izandakoa, bukatzeko aurten Milagron 500.000 kilo gerezi biltzea espero da. Diario de Navarraren titular nagusian, Covidak oso presente jarraitzen du Nafarroan, 104 heriotza urtebetean eta kasu gehiago. Arriskuko pertsonekin kontuz handiz ibiltzeko eskatu du osasun sailak. Argazki nagusian 2024ko buruz-burukoaren podiumean Unai Lasoren aurpegiak dena adierazten du. Jokin Altunak bere 3. txapela lortu zuen. Titularrean, Altunak Lasoren ametsa hautsi du. Eskuineko berrietan, batetik, gidari mozkor batek taberna bateko terraza gailendu zuen Irurtzunen. Bestetik, Pepek eta Voxek eserlekuak bikoiztu ditzakete Europan. Goiko berrietan, alde batetik, 600.000 euroko loteria primitiboa Iruñean. Beste alde batetik, Prainaren Ebaurainoko bidea. Bukatzeko, Mark Antoni botere latinoa Navarrarenan. Gara egunkariaren titular nagusian, orain errepublikak deriba erreakzionario hori iraultzeko sortu dira. Hala definitzen ditu Diana Ribak, EH Bildu, ERK eta BNG biltzen dituen Euskal Herriko, Kataluniako eta Galiziako indar subiranisten hautagaitzaren erronka nagusiak. Argazki nagusian, Jokin Altuna daukagu. Titularrean, Jokin Altuna pitzadura eta oztoporik gabeko txapelduna. Eskuineko berrian, Bidenen planak Israelgo gobernua hautsi du. Beheko berrietan, alde batetik, Jose Alkamiren hitzetan, zientzia ez da gastua, inbertsioa baizik. Beste alde batetik, Kepa Arbizuren erreportaia dugu. Franz Kafka, eguneroko gizon aparta. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, bandera kolorean hitzarekin ez diote sartzen utzi pertsona bati Iruñeko subsuelo tabernara. Ikur ideologikoa dela argudiatu dio subsuelo tabernako atezainak Imanol Kobos burlatako Kontigo zurekin taldeko zinegotziari, sarbidea galarazi dionean. Sare sozialitan egin du salaketa Kobosek. Beste LGTBI fobia kasu bat izan da. Taberna horretako atezainaren jarrera ezezik Iruñeko udaltzainarena ere kritikatu du. Ez dute deus ere egin, are gehiago tabernaren erabakia babestu dute. Eskuineko berrietan alde batetik irratiak ordaintzen digu trena, podcasta katakraken eta publikoarekin. Denboraldiko azken saioa ekainaren 5ean arratsaldeko 7 aurrera grabatuko dute Iruñeko kale nagusiko liburu dendan eta sarrera librea izanen da, aretoa bete arte. Irailean 2. denboraldiari ekinen diote. Beste alde batetik, ofizialki aitortu ditu Nafarroak poliziaren eta eskuin muturraren 12 biktima. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, zeroa lainotuta egongo da eta goizean han-hemenka euria egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Alabaina, arratsaldean atertuz joango da eta hegoaldetik hasita hodeitza arinduz joango da. Kantauri isurialdean gehiago kostako zaio altxatzea, baina iluntzerako ostarteak irekiko dira, batez ere Bizkaian. Ipar haizea ibiliko da arratsaldean ipar ekialdetik finkatuz. Temperatura maksimoak 3 gradu altuagoak izango dira eta 20 gradu ingurukoak izango dira. Asteartean, azkenik, temperatura nabarmen igoko da eta sasoi honetarako ohikoagoak diren balioak neurtuko dira. Era horretan, maksimoak 25 graduren bueltan edo hortik gora ibiliko dira leku gehienetan. Giro eguzkitsua gailenduko da, goizean goiz lainogune batzuekin.
Arratsaldean bero-hodei batzuk ere geratuko dira. Mendi ingurunetan bereziki. Haizea ahulago ibiliko da aurreko egunetan baino. Goizean aldakorra izango da eta arratsaldean iparraldekoa. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Maite Zigandarekin gaude 6 elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi, pozik hemen egoteaz, zuekin. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta, 6 elkartetik aplikazio bat gauzatu duzu, ezta? Migrazio dolua hautemateko eta baloratzeko. Baina horrekin, sartu baino lehen, kontatu guzu pixkat zer da 6 elkarteak. 6 elkartea, orain dela 25 urte sortu zen elkartea da. Orain dela 25 urte, Nafarroan etortzen ziren etorkinak, zen oso ohikoa hemen horrelako aberastasuna ikustea kaleetan. Eta garaia horretan, hor institutuan lan egiten zuen irakasle batek ikusi zuen beharra zegoela etortzen ziren nerabei arreta berezia ematea. Orduan hor sortu zen, gehien bat eskolan gertatzen ziren arazoei aurre egiteko. Baina, denbora pasa ahala eta hortik profesional pilo eta bolondrez pilo pasatu dira, eta ikusi zen, beharrezko zela ez bakarrik eskolan gertatzen zenari aurre egitea, baizik eta laguntza modu integralean aurrera eramatea. Eta orduan hasi ginen sortzen horrelako zerbitzu desberdinak. Eta gaur egun, arreta ematen diegu nerabei, 12-17 urteko nerabei, etorri berriak diren nerabei, azkenean zure herrialdea ustea eta beste herrialde desberdin batean bizitza berri bat hastea ez da erraza, eta orduan, eta are gutxiago nerabetasunean, ez badakigu, nerabetasunean gertatzen dira, helduak garen hori pasatu dugu eta badakigu hor aldaketa pilo ematen direla, bereizten gara sistema familiarretik eta gure identitatea sortzen hasten gara. Eta orduan, identitate horretan, edo bidaia horretan, laguntzea ikusten dugu garrantzitsua dela. Orduan, prebentzio zerbitzua da gurea, eta orduan, etorri berria da, han utzi ditu bere lagunak, bere familia, bere mundua ulertzeko sistema, ze azkenean, igual hemen normaltzat ematen dugu dena, baina beste herrialde batzutan, segurazki bidaiatzea baita, 25 urte hauetan ere normaltasunean bizitzen dugu bidaiatzean, nire amonak ez bidaiatzen, orain bidaiatzen dugu, eta ikusten dugu, bidaiatzen dugunean, bizitzeko beste modu batzuk ere existitzen direla. Eta orduan, erreta ematen diegu, aste prozesu berri horri laguntzen diegu, ez? Nola, lehenengo gauza begiratzen nola dagoen bere emozio aldetik, ez? Hor dago dolu migrazioa, horretan gara espezializatuak, pertsona bat migratzen duenean, berarekin eramaten du pena, hori guztiaren pena, ez? Orduan, lehenengo gauza berarekin eseritzen gara, eta nola zaude, hor badaukagu gure sistema, eta ikusten dugu non daukan, pena gehiena familiarekin, ze azkenean 6 elkarteak ere espezializatua da berrelkartze prozesuetan. Orain dela 10 urte, amatxo batek erabakitzen zuen hona etortzea, han uzten zituen bere txikitsuak, eta 10 urte ondoren, orduan, ekartzen zituen, igual 2 urterekin uzten zituenan, eta orain 12 urterekin ez da berdina, ez? Biaia amatxoa ez duzu sentitzen zure amatxoa denik, eta orduan berriro elkar ezagutu behar duzue, orduan laguntzen ditugu baita berrelkartze prozesuei beraien gaitasunak ateratzen eta laguntzen berriro familia sentitzeko eta modu normalean funtzionatzeko. Orduan, zer gara horrela, galdetu didazu, horrela laburbilduz,
zerbitzu espezializatua gara, dolu migratze prozesuari aurre egiten diogun zerbitzua eta berrelkartze prozesuari aurre egiten dioguna. Eta badaude beste familia batzuk ere bere bereiztasunengatik, igual doluaren inguruan, hor zerbait, mina daukatela eta atenditzen ditugu haiek guztiak. Eta sortu zenetik orain arte edo, esango zenuke helburuak aldatu direla? Esango nuke, batzutan gure gizartean presa daukagula, ratu guztian, ez? Eta nahi dugu gauza bat eta nahi dugu gaurko. Eta batzutan ez gara konturatzen gure gizartea zenbat aldatu den. Aldatu da pila bat, orain dela 25 urte eta gaur egun aldatu da. Eta prozesuak mantsoak dira. Egia da, pertsonak behar ditugun edo asetu behar ditugun beharrei aurre egin nahi diegula eta, baina, prozesuei, korrika egitearena inoiz, ez da, normalean ez da ongi ateratzen eta aldatu da, eta aldaketa horiei, ohitutzea edo ezagutzea edo lasaitasunez, ikertzea eta nik uste hori dela gure elkartearen helburua baita, errealitatea ezagutu eta guk esaten dugu elkartean, familiak eta nerabeak dira berez hor honetan adituenak, ze beraiek badakite zer da dolua, beraiek badakite zer da bereiztuak egotea eta beraiek badakite hori guztia, Orduan, beraiek ateratzea daukaten jakintasun guztia eta horrekin, etorkizunean etortzen direnei, berriro, ratu guztian gaude hor errealitateari egokitzen. Aldatu da aldatu da pila bat gure gizartea. Eta nik uste, edonork, beti galdera bat botatzen dugu, eta da, zer erlazioa daukazu migratze prozesu horrekin, edo etorkinekin, zein da zure erlazioa. Zure erlazioa izan daiteke zure lagunen, zure kuadrillan egotea etorkinen baten bat, normalean zaila egiten zaigu, beste herrialde batera joaten garenean lagunak egitea edo kuadrillan sartzea, kuadrillak betiko herriko lagunak gara eta zaila egiten zaigu, harreran hartu etorri berriak direnak. Ze batzutan, beraien hitz egiteko modua edo mundua ulertzeko zentzua oso desberdina da eta kostatzen da, baina kostatzen da ez bakarrik etortzen denari, baita hemen gauden hori. Hau da, migratze prozesuak hor dauka denon ardura da, ni etortzen naizela eta zu zaudela hemen harrera lekuan, Orduan goaz aldatzen eta ohitutzen gara. Gaur egungo gazteen kasuan, nik uste beren errealitatea beti egon dira etorkinak, nire gaztetasun garaian ez dena hainbeste. Orduan, joaten gara, nik uste gazteak daukazuela, hor, asko irakasteko edo. Eta esan duzu, gizartea aldatu egin dela, baina nola aldatu da etorkinen hauen errealitatea edo egoera? Zu pentsa zure egunerokotasunean egiten dituzun gauzak, institutora joaten zarela, hemengo sistema oso desberdina da, hango beste herrialdeekin konparatu. Matematika emateko modua, badaude familia batzuk esaten digutela, hemen matematika ematen da modu honetan, hemen Nafarroan bertan, hemen modu honetan, eta hemen ematen da beste moduan, hau da, estiloak oso desberdinak dira, edo proiektuak. Eta hori nabaritzen da, joaten dira aldatzen eta joaten gara sartzen baita migrazio horren errealitatea joaten gara sartzen proiektuetan. Baita, lan munduan, eta hau oso erlazionatuta dago sartzen joaten garenean, edo familia sistema ere aldatu egin da, orain seme-alaba gutxiago izaten ditugu, eta orduan, igual behar dugu norbait egotea nire ama zaintzen, eta orduan zaintzen duenak normalean hor etorkinen, lan mundu hori ez da oso erosoa, ez da oso erraza, seme-alabak badituzu, atenditu behar dituzu, eta bizitzen bazara, pertsona horren etxean oso zaila egiten da, familia sistema hori indartzea. Aldatzen joaten da baita lan mundua, lan baldintzak, aldatzen doa baita familia sistema aldatu da, orain aldatu da plano guztietan,
Bueno, joaten da, gizarteak aldatzen denean, pues joaten gara, salbatzen, edo hasieran da, hasieran bereizten ziren bikoteak, zen, ostras, bereiztu dira, eta orain ohikoagoa izaten da, eta orduan errealitatea egiten dizu, pues ez izatea larrialdi bat, bueno, pues bereiztu da, eta ja, Bueno, joaten gara, gutxinaka, prozesu horretan joaten gara onartzen edo errealitatea ezagutzen eta errealitateari aurre egiten. Argi dago, etorkin bat etortzen denean, gure herrira edo gure auzora, badakigu auzoko parte dela, Eta denon ardura dela auzoa ongi egotea, orduan zenbat, eta harrera hobeagoa eman eta parte sentitzea, pues hobe, Eta, bueno, aplikazio bat gauzatu duzue, prozesu dolu hau, hauteman eta baloratzeko, Eta, bueno, zer da dolua, migrazio dolua? Berez, ostiralean jardunaldi, hor 2 urtez egon gara aplikazio hau egiten. Innobari esker, hor daude Nafarroako Kutxa eta La Caixa fundazioak, eraik lagunduta aurrera eraman dugu aplikazio hau, berez, guk ja gure elkartean, orain dela urte pila egiten dugu horrelako galdera estrategikoak bota, pertsona, etortzen den pertsona hor botatzeko ezin egoeretan dago. Zer da dolua? Justo ostiralean egongo da Joseba Txotegi psikiatra da hor Katalunian, eta bera izan zen Ulisse sindromearen inguruan aritu zen lehenengoa. Zer da sindromea? Esaten da, gainera gero hortik aurrera ikerketa pilo egon dira honen inguruan. Esaten duenak da, migratzeak ekar dezakeen, oraintxe bertan kontatu dizudan, nik usten dudala familia. Eta gainera, migratzea ez da, bueltatuko naiz bizitan, ez da kizu naiz bueltatuko zaren, orduan hor dolua, hor dago, ni nire amonarekin egon nahi, nire amona izan da nire zaindaria eta berarekin egon nahi dut, baina ezinezkoa da, nire ama, ez ezaguna den emakume hori, ona ekarri dit, eta ni oso triste nago, ni gainera batzutan gertatzen da, nerabea etortzen dela, eta amona, zaindaria izan dena amona, bere ama izan dena, gaixo jartzen dela, eta orduan hemen dago, ezin bere amonarekin egon, eta hor pasatzen diren emozio guztiak hori da, doluaren muina. Izan daiteke adibidez 17 urtekin bikotea izatea, eta bikotea utzi behar izana, eta gainera hori oso urrun dago, eta normalean ekonomikoki ez dago aukerarik, bueltatzeko berriro herrialdera, igual diruarengatik eta baita gure legediarengatik. Legedia oso zorrotza da eta ezin zara mugitu askatasunean, joango naiz bizitatzera familia. Pues normalean legedia oso zorrotza da eta aukera ez dago aukerarik, Orduan, izan daiteke hori familiaren dolua, izan daiteke lagunen dolua, baita izan daiteke normalean, esaten da askotan, jaten duguna gara ez daki nola den esaldia, nola esan euskeraz, baina egia da hemen jaten duguna edo gure naturak ematen dizkigun fruituak ez direla beste herrialdetan daudenak, Orduan hemen ni oso gustora jaten dut nire baratzen dagona, baina hemengo patata ez da Ameriketan dagoen patata bezala, eta orduan kostatzen zaie ohitzea, baita paisaia. Nik kotxe hartzen dut eta herriberara joaten naizenean ikusten dut, ez dagoela mendirik, eta hori arraroa egiten zait, ohituta zaude zapati botari gabe ibiltzera, hemengo hemen euria egiten du, aritzen da, euria normalean edo elurra eta ez daude ohituak horrelako hotza oso zorrotza da beraientzako, hori aldaketa hori guztiak, bai jatekoarekin, bai paisaiarekin eta gehien bat, eta aplikazioan martxan jarri duten profesionalak ikusi dute. Gehien bat faltan botatzen duzuna dira pertsonak, Utsunea dago, hori amona dela edo lagunak direla edo.
Eta hori da dolua pasatzea, ez? Eta dolua pasatzea, bueno, ez du zergatik, ez da prozesu, osea, batzuk pasatzen dute dolua eta listot, baina beste batzuentzako bai hor enkistatzen dela, ez? Arazo bihurtzen dela, ze sartzen dira etxean, egun osoan egarrez, eta egunak pasa, eta egunak pasa, eta egunak pasa, orduan hor, bai, ez? Esan, bueno, a ber, hemen dolua ez dago pertsona, pues, kasu honetan nerabeak agian ez dute kudeatzen hain erraz, ez? Emozio hori guztiak, eta orduan, bueno, pues hor jarri behar da pizka bat, ez? Prebentzioaren, ez? Indarra hor jarri behar, ba, arazo bat ez izateko. Eta normalean, etorkinak askotan esaten diren gauzak ez, bueno, nahiko zorrotzak dira. Baina guk elkartean edo nik ikusten dudana da baliabide pila dituztela aurre egiteko, ez? Gertatzen diren gauza izergatik. Ez azkenean horrelako zerbait gertatzea zure bizitzan, indartzen zaitu, ez? Arazo bat daukasunean, edo zein arazo daukazula zure bizitzan, beti indartzen zaitu, ez? Egiten zaitu, pues, edo jakintsuago, edo... Eta nik uste, kasu honetan, etorkinek hori bai daukatela aurre, ez? Baliabide gehiago jarri barituztela martxan. Zergatik, hau nire seiko lankide batek jarri zuen adibidea, eta niretzako da oso polita. Ni ohituta nago bizitzera Basamortuan, eta Basamortuan bizitzeko nire bizitzan, bueno, pues aurrera eramaten ditut baliabide desberdinak, baina Basamortuan nagola, ez? Eta igual, pues janaria hartzeko ditut nire baliabideak, baina dira oso konkretuak, ez? Basamortuan dauden, batean, oianera bizitzera banoa, baliabideak manituen Basamorturako, baina baliabide horiek orain ez dira baliagarriak oianean bizitzeko. Orduan, nire baliabideak ditut eta gainera buelta bat eman behar diet baliabide hori, orduan hori guztia egiten zaitu askoz ere, ez? Orduan, bueno, hor gertatzen diren prozesu hori guztiak nik uste pertsonari, bueno, ez dakit, eta gure artean daude, eta nik uste hor ikasteko pila ez daukagu. Gure garaian orain dela 25 urte, o igual 30 edo gehiago, hemengo gazteak joaten ziren beste herrialde batzutara, ez? Hemengo da garaian edo ez dakize langabezian eta horrela, joaten ziren kanpora, ez? Eta, bueno, hor sortzen zena, ez? Eta, doluaz hitz egiten du aplikazionek, baina zera aurkituko dugu zehazki bertan? Begira, aurkituko dugun lehenengo gauza da, elkartean, guretzako oso garrantzitsua da lehen arretan dauden zerbitzuak, bai? Gutxi gora bera mundu guztia joaten da medikura, ez? Eta mundu guztia erabiltzen dut horrela lehen arretan dauden zerbitzuak da denon esku dauden zerbitzuak. Orduan, bai ikusten genuela oso garrantzitsua zela lehen arreta publikoan ditugun lehen arretako zerbitzu horiek indartzea. Nire kasuan orain familian horrelako gaixotasun bat agertu da, osaba baten kasuan, ez, gaixotasunarekin, eta gaixotasun bat minbizia, ez, orain dagoela hor gure ondoan ratu guztian, minbizi, nazkagarri hori. Minbizia tratatzea edo kasunetan Parkinsona tratatzea ez da berdina, desberdina da. Orduan, nahi genuena zen, gure apostua zen, lehen arretan daudenak ere baliabideak izatea ikusteko dolua dagoen ala ez dagoen hori da, ez? Zuk esan duzuna, ez? Balorazio hori, ez? Erramintak izatea balorazio hori egiteko. Eta horrela, beraiek ere, aplikazio honekin erraztea beraien esku hartzea, bai? Gero, ja, bueno, dolua zailagoa bada, bai, gure zerbitzura deribatzea ongi dago, bai, bidaltzea, baina, bueno, nik uste lehen arretako zerbitzuek nahiko zerbitzu, bueno, nahiz eta pandemia garaian eta pandemia geroztik oso kritikatuak izan diren, daukagun sistema oso sistema potentea da. Orduan, orain dela 2 urte hasi ginen, guk egiten dugun prozesua, dolua baloratzeko prozesua, paperean egiten dugula, gainera erronka bikoitza da, ze pertsonekin lan egiten dugunentzako ordenagailuan aplikazio bat erabiltzea ez da oso erosoa, azkenean
pertsona aurpegira begiratzea oso garrantzitsua da, pertsona sentitzea, hor konektatzen duzula eta bar. Baina, bueno, aplikazio honekin ailegatzen ginen, lehen arretan zauden profesional Nafarroan, zauden profesional guztiengan. Eta orduan, pasatu genuen guk erabiltzen genituen baliabideak aplikazio honetara, eta bueno, aplikazioa baditu bi parte, alde batetik doluaren balorazioa, baina beste aldetik ikusten genuen, etorkizunerako proiektua oso garrantzitsua dela baita etorkin batentzako. Zu joaten zara Alemaniara bizitzera, eta bai, tristura daukazu, baina baita ni lan egin nahi dut, igual ez dakit zein helburu, ez? Eta etorkina beti egoten da horrela, tristenago, baina egin barute ni bizitza, osea, ezin dio tristurari lekua utzi, baina eske tristenago, ez? Orduan, bi hoiekin jolastea oso garrantzitsua zen, ez? Pertsona laguntzeko igual bi esfera horietan, ez? Mugitzea profesionalak. Eta hori da gutxi gora bera, ostiralean ezagutzera emango dugu, sortu genuen aplikazioa, I3 enpresarekin egon gara elkarlanean, egin genuen aplikazioa, eta testeon prozesu bati eman genion hasiera, hor 35 profesional parte hartu dute, eskerrak, hemendik, profesional guztiei, ze azkenean da hor parte hartzea, laguntzea, probatzen aplikazioa berez interesgarria den, baliagarria den ala ez, eta orain egin behar duguna da, ostiraleko jardunaldian, ezagutzera eman zein da aplikazioaren hori ez, konkretuki zertan datza, eta beraien ebaluazioa, beraiek ebaluatu de bai profesionalak, ebaluazioa egin dute, eta baita, solastu gara hor atendituak izan diren etorkinekin, nola jaso duten aplikazioan agertzen den prozesua, ez? Eta orduan ostiralean ezin dut ezera aurreratu, ostiralean ezagutzera emango dugu zen izan da ebaluazio hori guztia. Eta aplikazioa noiztik aurrera egongo da erabilgarri edo? Orain hori da daukagun galdera, ez? Nola zer egin aplikazioarekin, nola kudeatu, nola bai ikusten dugu aplikazioa hor dago, baina erabilera, gure ustetan behar duela horrelako sistema edo nola kudeatu, ez? Aplikazio bat izatea ez badago atzean norbait laguntzen, aktualizazioak behar ditu, gauza desberdinak formakuntza behar da, aplikazioa erabiltzeko formakuntza behar da, orduan orain, hor jardunaldietan ere botako dugu, ez? Eta etorkizunera zer egiten dugu honekin guztiarekin. Nafarroan nik uste nahiko lan potente egiten ari garela, horrela, orokorrean, sistema desberdinak, nik uste etorkinekin lan egiten dugun, horiek hor aritzen garela eta horrela pausu garrantzitsuak ematen ari garela, baina orain pentsatu behar duguna da, orain nola kudeatu, lehen arreta horretan egoteko, eta profesionalak jakinda migrazioa gaur egungo errealitatea dela, nola egin aplikazio hori ebaluazioa ona bada, erabilgarria izateko. Eta ze ideia daukazu irekia izatea eta... Orain hor sartzen gara Nafarroko gobernuko sistema, orduan, zer ateratzen da. Orain egin duguna da probatu eta ebaluatu. Orain dikan gaude horretan, ateratzen datuak eta orduan hortik aurrera, zer erabakitzen den edo nola kudeatzen dugun, ez? Ze elkartearen helburua zein da? Hobetzea. Gure esku hartzea, etorkinekin daukagun esku hartzea eta hor jarri dugu mahai gainean, baina orain, ikusi beharko dugu, berez profesionalak ebaluazio ona egiten badute, nola aprobetxatu elkartea dela dirua irabazteko asmorik gabeko elkartea eta denon elkartea, ze gainera orain 25 urte bete ditugula, kontatzen horrela urtero zenbat pertsona pasatzen ziren, 10.000 pertsona baino gehiago pasatu dira elkartetik, voluntario pila dauzkagu eta voluntarioak dira baita hor, motorra, dira,
lehen kontatzen nizuna, ez da bakarrik etortzen dena, baizik eta hemengoak ere nola aurre egiten diogun, ez, honi. Eta niri beti etortzen zait burura, igual lehenengo egunean demagun txinatar bat joaten dela zure klasera, eta lehenengo egunean oso jatorra gara, eta kaixo, zer moduz, ez? Eta daukagu horrelako energia. Baina ja egunak pasa alazu nahi duzuna da zure lagunekin egon, eta etxegin asteburuaz korrika, ez? Eta korrika egitearen dena nik uste da planteatzeko gauza bat dela, ez? Ze pertsonak, normalean behar ditugu horrelako prozesuak eta segurazki bigarren egunean ez du dominatuko ez gaztelera, ez euskera are gutxiago, ez? Baina, bueno, pues a ber, zer egiten dugu eta orduan bolondresak, gure elkarteko voluntarioak barkatu, hori guztia, ez? Aurrera eramaten dute. Urtean egoten dira laguntzen, ez? Eta badakite lehenengo hilabetean egongo direla barrura eta kostatuko zaiela, baina hor daude, ez? Ja egunen batean ja aurrera nahi duela, ez? Aurrera pausu bat eman nahi duela, hor egongo da voluntarioa, ez? Ongi etorri emateko, ez, pausu horri. Ez dakit, horrela. Bai, fondoko lasterketa bat dela, ez? Rato guztian, bai. Eta gainera guztion esprina. Osea, ikuste gure gizarteak dituen arazoak, guztion arazoak dira, eta hau baita ere, ez? Ze orain direla hauteskundeak eta badakit gaudela hauteskundeekin orain igandera arte erratu guztian horrekin, esango nuke kontuz. Ze gizartean gertatzen diren gauza guztion gauzak dira eta gure esku dago, ez? Aurre egitea, ez horrelako mezu apokaliptikoak botatzen, baizik eta proposamen, ez? Aurrera pausuak emateko proposamenak botatzen. Orduan, bueno. Bueno, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu? Ez, bueno, ostiraleko jardunaldia bai lehen arretan dauden profesionalei zuzenduta dagola, baina irekia, elkarten egiten ditugun gauza guztiak bezala, irekia dagola, edozein pertsona parte hartzera, Zibikanen, bai, Innova barruan dagoen proiektu bat da, eta utzi digute hor espazioa jardunaldia egiteko, eta hortik aurrera, elkartea beti irekita dagola, ez? Baten batek entzuten badu orain elkarrizketa eta bolondrez izatera animatzen dela, edo ez daki, hor dagola elkartea, ez? Edo zein pertsonari arreta emateko eta hori, harreran hartzeko. Primeran Maitea zer moduz joaten den aurkezpen hori, eta gero aplikazioaren erabilera ere. Etorriko gara kontatzera, ez? Bueno, eta mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, beti. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.